independentziaren berdea, feminismoaren morea, eta sozialismoaren gorria, irautzenako gogoa eta zilitatzeko grina. Zerbaitzak baiko amaikagiera. Adio honuara, erne, bizitasunez harituko gara, errebeldia. Ernaiekin jarrera bat adierazi nahi dugu, gazte irautzaileon jarrera. Izan ere, sistema bera guztiekin, behin eta berriz saiatzen da errealitate ekonomia mafiatzen. Eta irabazeko, adiegotea ezinbestekoa da. Prozesua bera eman du, uste, eman behar zuen naiz. Plantatu genuenan ere kampaina komunikatiboa, ideia hori zen, normalnakotik kolektiborako ideia hori, zutik gurako ibilbide hori, eta nik uste hori eman duela, ez? Eta, guzti, saltoka, moto, rotu, zuta, jantzi, gara ez terdia beti makarra, egizioak, enrebeldeak, izan dugula, zure borroka ez dela soilik Euskal Herria mugatzen, hasierako bestelako herriekin ere hartzekotasunak ere baditugula, eta gure borrokaren zati batzuk ere konpartitzen dituztela beste herri batzuk, eta sentu dugu horretan, mira batean egongara, oso oso positiboan egiten izan dena, aukera polita izan daitekeela, ez etorkizunari begira, eta komunak egizteko, elkarrekin aurrera egiteko, eta azkenean ulertuta, gure lortu dezakegun, egin dezakegun ekarpenik onena, beste erdiei, aurrera urratxak ere ematea bat. Nazio artean izan dako bira gain ere, ben Euskal Herrian egin dugun bira ere eragile ezberdinekin, nik uste oso positiboa izan dela ere, zentzu horretan, hori harremanak ez dutera bidean eta ikustera bidean elkarlanerako izan ditzakegun aukerak eta bar, ez? Azken baten gazte estrategian ere oinarrietako bat hori esaten genuen zela, ez? Auzolana, elkarlana eta pixka filosofia horrekin jokatzea bizi eredu berri horiek ere egitzera bidean. Eta bai Euskal Herriko erimundu oso anitza da eta horra elkarlanerako aukera eta akepik ditu guztu bali. Zatikuta dagoen Euskal Herria eraiko dituen hiru pieza: izatea, biziotzea eta bidea. Eta koska eginez, lapurtu izkibute lagun guzti horiek, lazer hemen ongo direnak. Euskal Gazteria borrokalaria bereziki kolpatu izan da. Aitortuko dizuegu. Hautu politikoa berriturik, aukera berriak ireki baditugu denun artean, egin handian Euskal Gazteriak erakutsitako tintotasunari esker izan dela. Aipamen berezia dena gutxi, tortura, espetxea, erbestea ezagutu zuen gazte guztioi. Gora zuen! Baitik baditugu gatazkaren ondorio pila bat, ondorioak konpontzeko, badianak presote izlarien afera bera adibidez, eta gogoratu behar da, oraindik ere gatazkaren beraren zioak konpontu bat jarraitzen dutela, eta esken batean Euskal Herriaren sujetuaren aitortza eta erantzuko eskubidea, eta zentzu horretan ere gazteok dituzte bat pistolana dugula, zentzu horretan borrokatzeko eta lan egiteko. Zuek euren amets gaiztoenari bihurtzea, izan zaitezte euren amets gaiztoa! Gazte movimentoa, langile movimentoa eta movimentu politikoa. Hiruak, norabide estrategiko bakarrean, irizpide batasunean lan eginaz. Hiru, borroka mendoiek.
artikulatzen bat inbaitu, askatzen prozeso politikoari, espes. Maste antolatu behar dutako, espera sozio politiko honetan, astindu bat ematera, erbera irautzea, eta gazte filosofia eta izaerati, gure ekarpena egitera, gure arritxoa partea, bai beste euskal herria bat egin arreko borrokan, eta sistema hori modernak borrokan, ikusita, gazte problematika liberari erantzuteko kristo nonberak ematen dituela, eta beraz, ez gu gazte garen meinean ere, bat eguz arazoa duzkagu, eta arazoien botoko gran Euskal Herriko gazte guztiak bizitu eraz, eta zentzu horretan kristo nonbera ematen du, tokian tokiko dinamikien bidez, konektatzeko gazte garen arazoekin, eta eta indarrako intzako arteko, eta bestelako hildurien ere guztiak. Eta gazte boterea artikulatuko du. Eta gure burua ahondu dugu horretarako. Kontzientzia bat zabalduz, eta gazte horori, borrokarako esparruak eskainiko diziogu. Horrela, lortuko dugu iraultza soziala. Horrela, eskan estatu sozialista eta feminista eraikiko dugu. Gazte borroka lortuko dugu. Bai hori xe! Eta, nune gogo da hernan, Biztu da, beraz, egin! Pasata gero, ba, frontoi guzti bat betetzea jende guztikin, animoa igotzen dio edo zeini. Dago, resultuarekin eta gazte antolakunde berriaren aurkezpenarekin oso emozionatuta. Indarra badekogu, gogoa dekogu. Inbeste prozesu, inbeste ez da baiat, eta ja, ikia, gauzak ikia. Ikusten da intzarra daula, gogoa bai, eta batxak ikustea. Oso pozarria ikustea ameste gazte, ikusten gainak egutxitan, jende segun asko, eta polita horrelako. Thank you.